Bueno, ya le hemos escuchado a Gonzalo. ¿Veis? Sí. A continuación, Urtxagaray, que es profesora y doctora de Innovación Metodológica de la Universidad del País Vasco. Ahí tenéis su ficha de presentación. Eta berak egingo du bere hitzaldia jesuiteren garrantzia irakaslearen hasierako formakuntza. Horretaz gero arratsaldeko egingo dugun mai inguruan berba egingo dugu berriro, baina orain utzaren txanda da. Bueno, egunon, eta eskerrak eman behar dizkiet jesuit taldeko kide guztiei hemen gure presentzia albideratzeagatik, eta bueno, plazer utza izan da beraiekin lan egitea azken hilabete honetan. Nik jesuit garrantzia irakasleen hasierako formakuntzan gaia tratatuko dut, baina batez ere ez dut alde teknikoa tratatuko baizik eta alde didaktikoa. Beti ere, pentsatzen ari gara tresnerian, nola erabili tresneria, ze botoiri eman behar diogun, baina tresneria da gure eguneroko jardunean laguntzen diguna, ez gure eguneroko jarduna bideratzen duena. Etorkizunerako irakasleak prestatzen ari gara, baina ez dakigu zein den benetako etorkizuna. Ez dakigu zelan izango da benetan hemendik 10-15 urterako hezkuntza, zein izango dira ikasle horiek erabili beharko dituzten tresnak, zein izango da ikasle horiek beraien ikaslei bideratu beharko dieten bidea. Egia da aro digitalen batean bizi garela eta aro digital hori ere hezkuntzara bideratuta dagola. Heziberrik zehazten digu aro digitaleko irakaskuntza eta irakaskuntzak problemak eta proiektuak, baina proiektu errealak, benetakoak, aurkezten dituela. Ikasleak laneko planak antolatu behar dituela, ez bakarrik irakasleak, eta beharrezko lanak egin behar dituela. Hau da, haien artean ados jarri behar dira, aurrera egin alizateko bere ikaskuntza prozesuan. Banakako irakaskuntzatik haratago joan behar garela, eta elkarlanean ikusi behar ditugu gure ikasleak. Hori gero ikusiko dugun bezala, horrek ez du esan nahi, ez ditugula gogoetarako bideratu behar. Hausnarketak bideratzen digu elkarlana, eta ez elkarlanak beste guztia. Elkarlan hau, bai ikasgelan, bai eta ikasgelatik kanpo, edo internet bidez egin daiteke. Eta ikasgela, eta niri hau da gehien gustatzen zaidan puntua, irekia eta zabaldua izan behar da. Mundua ikasgelan sartu behar dugu, eta ikasgela mundura atera behar dugu. Baina ez da ideia berri bat. Ia 1972ko lehenengo informe hauetan, informe FAUR ezagutzen dana, baita 1976ko informe Delorsen, eta nola ez azken 2015ko azken UNESCOk atera duen azken informean, hau bideratzen da. Elkarlana, munduari ireki, baina gure ingurune hurbilean eragin, hau da, guk egiten duguna, gure eskolak egiten duena, gure ikastetxeak egiten duena, gure ingurunearekiko garrantzitsua izan behar da. Eta nola ez, aktiboak izan, ikasketa prozesuan aktiboak izan, baina gogoetarako gaitasuna garatuz. Zergatik egiten dut honetan hainbeste zera, errepikatzen dut hainbeste aldiz. Hainbatetan entzuten dut, bai irakasle, maila ezberdinetako irakasleen preokupazio edo ardura bezala, ez dala erreflexiorako biderik ematen, ez dago erreflexiorik. Egin egiten dute ikasleek bat eta bestean atzetik, baina ez dute pentsatzen. Nik uste dut egiteak pentsatzea dakarrela. Egitea ez da egitea pentsatu gabe, da, pentsatu dezagun eta egin dezagun. Eta egiten dugunaren gainean berriro ere pentsatu dezagun. Bestela, ezinezkoa da. Egin eta eginek ez du balio. Pentsatu beharko dugu hori nola egin. Eta ikateak zertan laguntzen digute hemen. Hemen badauzkagu ikateetatik ikastea, ikateetatik ikateekin ikasi,
edo ikatez ikastea. Nik uste dut iruren arteko batura bat egin behar dugula. Egia da, interneten garapenarekin batera, hau aldatzen joan dela. Hasiera batean, eta webaren sorrerarekin, web 1.0-ren sorrerarekin, ikateak erabilita edo ikateetatik ikasten genuen. Bazeuden hainbat aditu, interneten beraien ez jakinduria islatzen zutenak, eta guk jaso egiten genuen. Hor daukagu hezkuntza 1.0 ezagutzen dana. Baina hori, 2005-tik aurrera asko aldatu da. Horraz izan, web 2.0 hori dagokion mugimendua, iraultza esan genezake, eta horrekin lotuta 2.0 hezkuntza. Zer esan nahi du guzti honek? Guk uste dugu, hiru puntu edo hiru ito garrantzitsu ematen direla. Gailo mugikorren demokratizazioa nolabait, danok, azkenengo informetan topatu dugunen arabera, munduan batez ere, eta batez ere hiru, bueno, beste ba, Afrika aldean, eta bestelako bentsatzen ez dugun toki hoietan, mugikorrak, telefono mugikorrak dira, hezkuntzara bideratuko gaituztenak, ikasleak, pertsonak, hezkuntzara hurbilduko dituztenak, gailuak. Non nahi erabilgarri direnak, non nahi ikasi dezakegu, nire ikasleek asko ikasten dute autobusean, batez ere foroetan parte hartzen dute autobusean doazela, eta apen iraultza. Uste dut apak benetako iraultza bat sortu dutela, baina ondo erabilizkero. Erantzunkizunez eta zentzuz erabiltzen baditugu. Guzti horrek, 2.0 hezkuntza horrek eraman gaitu, ba, weba plataforma bat bezala ikustera, ez repositorio bat bezala. Webaren programazioa eta itzuraren aldaketa bat, askoz ere errazagoa da, intuitiboa da, nik bada katalaba bat 5 urtekoa, eta erreztasunez sartzen da interneten, eta bilatzen ditu YouTubeko gustatzen zaizkion bideoak. Nola? Topatu duelako, badagoela hor mikrofono antzeko bat, eta galdetu egiten dio mikrofonoari. Nik irakurtzen eta idazten dakigunok askotan ez gara konturatu ere egiten hor mikrofonoa dagoela. Dudan, askoz ere intuitiboa da, intuitiboa errezagoa. Horrek ez du esan nahi gure ikasleak guztiz natibo digitalak direnik. Ez dut uste. Nik uste dut, tresneriarekin familiarizatuta daudela, erabiliarekin, errestasunez erabiltzen dituzte, ez daukate beldurrik. Baina bai bideratu behar ditugu, erabilera konstiente batera. Helburu konkretu batzuekin erabiltzera. Eta ez bakarrik bere alde bueno, ludikoan edo. Softwarea zerbitzu gisa ulertzen hasten gara, hau da guretzako zerbitzuan dago, eta garrantzitsuena dana da denak egile bilakatzen garela. Edo zeinek idatzi dezake, konpartitu, elkarbanatu dezake bere jakinduria, eta besteak aprobetzatu genezake. Egile eta irakurle bilakatu ginen. Edukien kudeak eta ere gure esku sartzen delarik, hor baduzkagu Wikipedia bezalako mugimenduak, eta horrek ere hezkuntzan izan beharko luke eragin zuzena. Hortaz, jakinduria kolektiboa aprobetzatzen ikasi behar dugu, eta hori dago gure ikaslei irakatzen nahi dioguna. Jakinduria kolektibo hori gure esku dago, edozein tokitan dago gure esku, eta aprobetzatzen ikasi behar dugu, baita partekatzen ere. Guk besteen aprobetzatu dezagun, baina guk ere bestei pasatuko diegu. Hortaz, ikaslearen jarrera ezin da ikasle pasibo bat izan. Nik ez dakit internetek dakiena, eta ez dut inoiz jakingo. Beraz, nire ikasleak, ni entzuten, ikasi dezakete kudeaketa bat. Ikasi dezakete nola kudeatu, nola planifikatu. Baina ez, eta hori lehen entzun dugun bezala, aurreko irizaldiak azaldu duen bezala, ez dugu inoiz internetek dakien guztia jakingo. Parte hartzaileak izan behar dira, eta noski, eta hau da garrantzitsuena eta azken aldian, apur bat elantzen ari garena. Inguru teknologikoa ez da biltegi hutsa, ez da informazio biltegi hutsa. Classrooma edo guk erabiltzen dugun beste tresnak, ez dira hor apunteak jartzeko, ze orduan tresnak ez digu balio. Baizik eta interakzioa eta komunikazioko sistema bat sortzea. Komunikazioa ezinbestekoa da, eta gaitasun komunikatiboaren garapena ezinbestekoa da, tresneria guzti hau aurrera eraman elizateko, plangintza guzti hau aurrera eraman elizateko. Eta komunikazio gaitasunaren gainean ari naizenean, ez naizari bakarrik idatziz eta irakurriz lantzen dugun komunikazio hori. Baita, komunikazio digital osoaz ari naiz. Ikasketa prozesu aktibo hori pertsonalizatua da, bakoitzak nahi duen eran ikasten du, eta ez dut esaten nahi duen erritman, esan dut nahi duen eran, ezberdina dalako. Autonomoak izan behar gara,
gure ikaskuntza prozesuan, eta hori ari gara gure ikaslei asaltzen eta gure dinamikekin bultzatzen, baina autonomo izatea ez du esan nahi egoista izatea, ez du esan nahi nik bakarrik ikasten dut, baizik eta elkarlanean ikasten dut, baina nire ardurak bete egin behar ditut. Ez du balio elkarlanean ikastea ez baditut nire autonomoan nire erabakiak hartzen eta nire ardurak betetzen. Eta nola ez, komunikazioan eta gogoetan, eta berriz ere gogoeta hitza, oinarrituta sortzen da etengabe egiten eta eraikitzen dugun hezkuntza mota hau. Guzti honetan, agertzen da hor ikusten duzuen bezala, ez dut teknologia zehaztu. Zergatik, teknologia beste aparte doalako, teknologia guzti honen bide lagun delako. Honekin batera, azken aldian eta ikerketa munduarekin lotuta, ari gara apur bat gure perspektiba zabaltzen, eta guztia, orain arte azaldutako guztiau, nolabait biltzen duena, egin eta elkarbanatu, make and share, leloa edo da. Zergatik, hemen badaukagu konektibismoarekin lotura bat, konektibismoa Siemensek zehaztu zuen 2004 urtetik aurrera, eta berak adierazten du, sortzen du, ikasten dugula besteekiko konexioak sortzen, maila ezberdinetako konexioak sortzen ditugunean, gure interesen arabera. Eta egiten, ezinbestekoa dugu, egin eta zabaldu, hori lortu alizateko, konexio horiek lortu alizateko. Guk egin egiten badugu, baina gure ikasgelan uzten badugu, ez dugu konexiorik, baizik eta gure ekosistema txikitsu bat. Hori zabaldu egiten badugu, askoz ere konexio gehiago dauzkagu eta ikasketa maila igo egin daiteke. Guzti honek zer esan nahi du? Bueno, badago azken urteotan, nahiz eta gurean gutxi entzun den oraindik, baina badago mugimendu garrantzitsu bat eta mugimendu hori maker mugimendua dugu. Maker mugimenduak iraultza suposatu du eta suposatuko duelakoan nago. Horizon informeak, 2016 informeak, zehazten digu urte batean edo bilok, hau da, ekarri zure dispositiboa, ikaskuntza adaptatiboko teknologia hoien esarpena eskoletan eta esarpena batez ere unibertsitate mailan, errealitate bihurtuko dela. Nik uste dut errealitate bihurtu dagoeneko. Gure ikasle guztiek dakarte telefonoa, eta telefonoak itzaltzen ez baditugu eta kartelak ipintzen ban ez baditugu atean erabilgarriak dira, klase barruan, baina horrez gain ikartzen dituzte bere tabletak, gure beren zera, Chromebook edo zerak mugik, zesu zango dut, ordenagailu portatilak, eta lan egiten dugun klasean konexioa baino ez daukagu, interneterako konexioa. Bi hiru urtetan, informe honek, bi hiru urtetan esaten du errealitatea areagotua eta maker espazioak zabalduko direla. Maker espazio hauek zer dira? Maker espazio hauek dira zuk egin ezazu zurea. Ingelesez, you it yourself. Egin ezazu zeuk. Egin behar duzuna eta horrela ikasi dezazun. Hiru oinarritan zehazten da, edo hiru oinarri dauzka. Lehenengoa da, helburua dela diseinua eta hemen gogoetara ikiko lotura hori. Ezinbestekoa dugu diseinatzea. Eta eraikitzea zer da, sortzea, benetako produktu bat izatea. Eta hori da askotan gure hezkuntzan eta batez ere unibertsitate mailan falta zaiguna. Ez daukagu produkturik. Informazioa pasatzen da akademian, informazioa, baina ez daukagu produkturik. Orduan, maker espazio hauek sorkuntzarako espazioak dira eta online eta offline espazioak dira. Hau da, bien arteko nahasketa bat sortzen delarik. Kop edo praktika komunitateetatik sortzen dira, hortik eraldatzen dira, eta horrek zer sortzen, horrek ematen dien gaitasuna da praktikan oinarritzen direla. Maker mugimenduaren beste funtsezko oinarri bat sorkuntza personaren berezko ezaugarritzatu lertzea da. Eta horretan ere ikasleak bideratu behar ditugu, irakasle izango direnak. Konfiantza izan behar dugu gure ikasleengan. Ikasleek badauzkate gaitasunak. Ez ditugu gaitasunak sortzen, gaitasunak garatu behar ditugu. Hortaz, bakoitzaren gaitasunak zeintzu diren jakin, eta horiek bideratzeko bideak eman behar dizkiegu. Denok ez dauzkagu gaitasun berak. Eta hori hasieratik egin behar, jakin behar dugu, naiz eta denok lortu ditzakegun gaitasun, gutxiengo gaitasun batzuk gure eguneroko gizartean bizi ahal izateko. Eta ez dago gaitasun oberik bata bestea baino. Eta gero, hauen beste mugimenduaren beste oinarritako bat da, eskritorioa tresna digitalen erabilera. Eskritorioa tresna digitalen erabilera
elkarbanatzeko kultura eta kolaborazioa. Hemen niri beti goratzen dit hacker mugimendua. Hackerrak hori da. Batu gaitezen, sortu dezagun distantzian, gauden tokian, eta sortu dezagun produktu bakar bat, danon arteko zerbait, bakoitzak berea zehaztuta. Honekin lotuta, diseinurako estandarren erabilera berdina, bultzatzen dute danok elkarbanatu dezakegun prozesua. Baina, bueno, hauek dira orokorrean, hezkuntzan zer, hezkuntzan ez da mugimendu berri bat. Badaudeia da, hainbat, Maker Space munduan zehar zehaztuta unibertsitateetan, baten batzuk, gutxi batzuk, baina bai beste maila batzuetan. Makerrak ez du esan nahi, egiteak ez du esan nahi bakarrik, eta askotan lotzen dugu 3D impresora hoien erabilpena, edo Arduino programazioaren lanketa hori. Makerrak, Maker mugimendu honek hezkuntzan, suposatzen duena da jarrera aldaketa bat. Eta beraiek zehazten duten arabera, beraien zeretan, beraien dokumentuetan, are gehiago munduan egoteko, eta jarrera bat da makerra izatea, sortzea. Zer esan nahi du honek? Honek esan nahi du eskoletan urruntzeak baino urbiltzeak izan behar duela bidea. Gu urbildu egin behar gara egunerokotasunera, gure ikasleak urbildu egin behar ditugu egunerokotasunera, eta egiten jarri behar ditugu, aktiboak bilakatu behar dira. Baina ezin dugu itxaron aktibo bilakatzea lanean hasten diren arte. Hasieratik aktibo bilakatu behar ditugu eta egungo hezkuntzan beraien esku hartzea ere partekatu behar dugu. Maker mugimendu honekin lotuta, esan beharra dago ASRIK 2016an dioela, eta hemen gazteleraz esango dizuet, zein gelesez itzulpena da, Maker hau dala un estado de ánimo que favorece el aprendizaje, la pasión por la ciencia y la confluencia de la interdisciplinaridad. Beste gai importante bat. Ni berez, formakuntzaz, hizkuntzetakoa naiz. Nik nire formakuntza hizkuntzetan daukat, eta teknologia urrun neukan. Ezinbesteko zait nire formakuntzan aurrera egitea besteen laguntzarik gabe. Hau da, nahaztu behar dugu ez dago hainbeste ezberdintasun zientzia eta artearen artean. Ez dago hainbeste ezberdintasun letrak eta bestearen artean. Ezinbestekoa dugu aurrera egiteko proiektuen araberako aurrera egite prozesu honetan, denen arteko koordinazioa. Berak zehazten duen bezera, desde las artes o el diseño hasta la tecnología punta, se pueden unir. Todo ello es aquello que pone en valor el poder de pensar, diseñar y crear de forma colectiva. Eta hiru puntu horietan zehaztu ditugu orain azalduko dizkizuedan esperientziak. Hezkuntza esperientzia hauek, malguak eta kohesionatuak izan behar dira, ikaskuntza autonomoan eta kolaboratiboan batera oinarrituta, testu inguru digital malgu eta berritzaileak bultzatu behar ditugu horretarako, eta metodologia aktiboetan oinarritu behar gara guzti honi aurrera bide bat emateko. Baina ez bakarrik alde digitalean. Guzti hau ere, eskutik doa espazio fizikoarekin. Sortzeko espazio fizikoak lortu behar ditugu. Baita, horrek lotura zuzena izango du sortzeko espazio digitalekin. Hor, jarri dizuedan azken zita horretan, eta irakurriko dizuet, azken gure ikerketaren azken emaitzetako bat dugu, eta honen ondorioa, edo guzti honen ondorioa hauze da. La revolución del software, hau da web 2.0 ekarri ziguna, ha pasado a una nueva revolución del hardware. Orain, egin egingo dugu eta tresneria erabiliko dugu. Horrek ez du esan nahi, ahaztuko dugunik softwarea. Softwarea erabiliko dugu, tresneria hori ere nahazteko. Lo que necesariamente viene acompañado del rediseño de los contextos de aprendizaje digitales y físicos. Ez badugu kontestu fizikoa aldatzen, nahiz eta kontestu eta testu inguru digitala izan, landu, eta behin eta berriro azaldu, ez da egongo aldaketa, benetako aldaketarik. Además de la adaptación de las metodologías de aprendizaje y caminar hacia nuevas formas de enseñar y aprender basadas en el diseño y construcción colaborativa de proyectos e incluso artefactos físicos. Zeozer lortu behar dugu, gure ikasleak ohituak daude eskuetan zeozer eukitzera. Lortu behar dute zerbait, helburu konkretu batekin. Un cambio que sigue bebiendo de las fuentes de la actitud web 2.0, donde el compromiso y la colaboración son eje fundamental para el desarrollo de las competencias de aprender a aprender
y el aprendizaje a lo largo de la vida. Bi kompetentzia hauek dira, bermatuko digutenak gure ikasleak gai izango direla edozen garaitan profesional onak izatera. Bestela, ez dira izango, garaiak oso arinduaz eta oso aldakorrak dira. En definitiva, el futuro del aprendizaje mediado por la tecnología pasa por diseñar contextos de aprendizaje basados en la horizontalidad de la transmisión y construcción del conocimiento. Sortu behar dugu, jakinduria kolektiboa bada, sortu egin behar dugu eta elkar banatu egin behar dugu, eta era horizontalean erabili. Lo que contribuye al mismo tiempo al desarrollo de la propia tecnología. Modu honetan bakarrik, izango gara gai, teknologia bera ere eraldatzeko, aurrera eramateko. Bi esperientza pedagogiko berritzailea azalduko dizkizuet laburki, eta dira bi esperientza, bata da unibertsitate mailan egiten duguna, eta ez dakit berririk izango duzuen, baina komunikabideetan ere agertu izan da, eta eskatu zidaten ba, hemen azaltzeko, eta bestea hemen jesuiten jardunaldi hauetarako beren beregi sortu dugun esperientzia. Bi esperientzia pedagogiko berritzaileak dira, non ezinbestekoa dan kolaborazioa. Baina kolaborazio honetan, ez dira elkar ezagutuko azken momentura arte. Partaideak ez dira elkar ezagutzen. Hor daukagu teknologiak nola lagundu gaitzakeen gure unibertsitatea eta gure eskolak edo gure ikastetxeak mundura zabaltzen. Ez batean ez bestean, ikasleak ez dira ezagutzen, nahiz eta elkarlanean ibili hilabeteetan zehar, azken produktua publiko egiten duten arte. Hutsa, bai, bos minutu. Edarto. Ba, bueno, proiektua beti dago, elkarlanean arituko dira, eta barkatu, eta etengabeko komunikazioan, produktu batekin eta zabalkundearekin. Eta horretarako teknologiak bideratuko gaitu. Lehenengoa, Bilboko irakasleen unibertsitate eskolan eta hainbat aldiz ja esan dagola, eta IES Uribe Kostako ikasleek egin dutena. 21 ikaslek parte hartu dute institutukoak, eta lehen hezkuntzako graduko, laugarren mailakoak. Hiru hizkuntza landu ditugu, eta hiru proiektu ezberdin. Jesuiten tresneria erabili da, eta gaur, kafe orduan ezagutuko dira mentore izan diranak, irakasle izan diranak, eta ikasle izan diranak. Orain arte, ez dira ezagutzen, era online batean egin dute prozesu osoa. Eta horrek harri dizuet, lehen nondik sortu zen. Guk sortu oso garrantzitsua da ikasleentzako grinak piztea. Grinak pizteak ez du esan nahi beti gauza errealak egitea, baizik eta errealak izan daitezkeenak. Eta guk horrela sortu genuen proiektu bateko grina. El Paiseko egunkariko portada hartu genuen, eta horbean jarri genuen zera bat, notizia bat jarri zuten ikasleek, unibertsitateko ikasleek. Eta san, que se anuncia la apertura de la central nuclear de Lemoiz, otra vez. Tarduan ikasle hau, egunkari hau helduzen Uribe Kostako ikasleen eskuetara, eta noski, han bizi dira, alboan. Eta horrek sortu zuen beraien arteko ba eztabaida eta ardura, eta horrekin lotuta sortu dute proiektua. Horri erantzuna eman diote. Nola ikusi nahi duzuenok, gero pasa zaitezte beraien sala horretara. Benetan oso erakargarria izan da teknologiak lagundu dudikulako nola hori egiten eta elkar komunikatzen. Nik ez dut ezagutzen Uribeko Kostako ikasleak, bakarrik ezagutzen ditut hiru mentoreak, eta hiru mentore horiek praktika garaian daude. Ez ditut behin ere ikusi unibertsitatean. Hortaz, dana egin dugu classroom eta bestelako tresneriaren bidez. Eta bigarren esperientzia da, unibertsitate eskolan egiten dugun esperientzia bat, eta da guk lehen hezkuntzako graduko ikasleak, eta ingenieritza, Bilboko ingenieritza eskolako ikasleak harremanetan jartze ditugu, lan taldeetan banatzen ditugu eta hezkuntzako apak sortzen dituzte. Nola sortzen da hau? Bueno, beraiek ez dira ezagutzen, batez ere gainera, ikasketa oso ezberdinak egiten dituzte eta berain arteko komunikazio askotan ez da erresa, ze oraindik ere esan dugu gogoetarako hori eta batzuk letrak, bestea zientziak, besteak ingenieroak. Hortaz egiten duguna da lau ikasle hartu 60 bat ikasle jartzen ditugu zerean, magisteritza eskolan, eta bosko taldeak sortzen dira, lau ikasle magisteritza eskolakoak, eta bat edo bi ingenieritzakoak, telematikakoak. Magisteritza eskolakoak
diseinatzen dituzte apak, diseinu osoa eman behar diete, hezkuntzarako app hoien diseinua, diseinu pedagogikoa zehazten dute, beraiek ematen bermatzen dute pedagogikoki app hoiek erabilgarriak direla, eta badaukatela gure komunitatean, gure hezkuntza komunitatean baliogarritasuna, nahiz eta gero hor gelditzen den proiektua, ez dugu, ez da zabaltzen gehiago feria horretara baino, eta ingenieritzakoek sortu edo teknikoki zehazten dituzte apak. Lau hilabeteko proiektua da, ikasleak etengabe ari dira beraien artean komunikatzen, ze badaude ito konkretu ezberdinak bai ingenieritza eskolakoak eta bai gure irakasleak ebaluatu behar dituztenak, eta ezagutzen dira azken feria horretan, magisteritza eskolan egiten dugun hezkuntzako app azoka horretan. Hor, beraien lanak aurkeztu behar dituzte eta ebaluatuak izan behar dira. Zailtasun handiena, beraientzako ez da ebaluatuak izatea, baizik eta komunitate osoari beraien lana aurkeztu behar dietela, saldu egin behar dutela. Eta horrez gain, badaukagu webgune bat, hortze bertan daukazuena, non app guztiak igotzen diren eta eskuragarri dauden jaisteko, eta azokarako lehiaketa bat egiten dugu, app onenaren lehiaketa. Eta horri, pues, garrantzi handia ematen diote, ze beraien ikaskideak, lankideak, familiak, danak sartzen dira webgune horretara, ikustera apak, erabiltzera eta horren ebaluazioa egitera. Esperientzia polita da eta datorren urtean abanduaren 15ean ospatuko dugu hirugarren feria hau eta gonbidatu da zaudete, nola ez. Eta honekin, oso laburrean, etorkizunerako dauzkagun gauzak. Etorkizunerako uste dugu unibertsitatea eta eskolak, lan aman komuna egin behar dutela. Ezinbestekoa da gure ikasleak eskoletara hurbiltzea eta eskolak gure eskolara edo gure unibertsitatera hurbiltzea. Irakasle izango direnak testu inguru errealetan murgildu behar ditugu, baina beraiek eraktiboan lan egiten eta ikertu egin behar dugu. Ikasleak ere erabili behar ditugu ikertzeko, neurtzea ez da txarra, baliabideak erabiltzen direnean baliatzea ez da txarra. Bale, horrek bermatu egiten du gure ikaskuntzaren kalitatea eta benetako erabilgarritasuna. Eta nola ez, egin dezagun, sortu dezagun eta banatu, elkar banatu dezagun. Era aktiboan, baina gogo eta beti ere hortza izanik. Eta mila esker. Zuri urtza. Hori da gure naia, egin eta elkar banatu. Horretarako gaude hemen gaur. Lehen igual